Kaixo egunon, oraingo honetan egingo duguna da informazio bilaketaren gaia landu. Orain arte, eskatu zaizue gela mailan bai erronketako edo lanetako informazioa bilatzeko sarea erabiltzea edo da testu liburuak erabiltzea, ezta? Bueno, oraingo honetan goazen pixkat aurrerago. Badakigu, adimen artifiziala eskuan daukagula, eta, berabili daiteke, baino jakin behar deguna da ondo erabiltzen. Eta, pilula teoriko honetan ikasiko deguna da, adimen artifiziala hori, nola erabili, informazioa bilatzeko. Goazen horretara. Lehendabizi, erakutziko izuet, erramin digital bat, adimen artifiziala erabiltzen duenak, zer nolako itxura daukan. Iruditzen zait, adimen artifiziala esan da, zuei burura etorriko zaizuela, ChatGPT, ez da? Jakin beste 1000 ere badaudela, baina, ezagunen agian hau izango zaizuelakoa lehendabizi honekin hasiko gara. Hemen ikusten dezute, karratutxo bat, eta karratutxo honetan egiten duguna da, adimen artifizial horrekin nolabaiteko elkarrizketa sortzen dugu. Eta hemen idazten dugun idatzi horrei, pronta edo prontina deitzen zaio. Bai? Orduan, guk prontin hori nola idatziko dugu? Idazten dugunaren arabera, adimen artifizialak emango digun edukia edo emango digun informazioa ere, horren araberakoa izango da. Beraz, oso garrantzitsua da, pront txukun bat idaztea. Eta nola lortzen da hori? Oraintxe emango dizkitzuet azalpen garrantzitsuenak. Bai? Venga, goazen ba. Hemen idatzi behar duen prontinak izan behar du argia, alegia, erraz ulertzeko berak, laburra izan behar du eta espezifikoa. Bai? Espezifikoakin zer esan nahi deten? Guk adibidez, gure ziklua baldin badan erizaintzako zaintza osagarriak, erderazko terminologia izango litzateke, TKE, ezta? Orduan, terminologia hori erabiltze baldin badegu, jaigia zehazten. Jabeak badaki nundik joan behar duen. Gure imandako informazioa lortzeko, ze bide erabili beharko duen. Eta testu inguru batean kokatu behar gara. Bale? Venga, goazen Adibidez, ze informazio, pentsatu, oan egia lantzen, gaixoaren garbiketa eta azalaren garbiketa. Bai? Esan baita ere, adimen artifizialak, pixkanaka hobetzen dihoaztela, baina euskera ere ulertzen dutela. Bai? Baina kuestioa izango litzateke guk terminologia erabili behar degula o komenez egula erabiltzia, beak emango digun informazio hori izateko espezifikoagoa, orduan agian erabiliko deguna da gaztelania, terminologia hori baliatu ahal izateko, eta gero eskatuko diogu beak emandako informazio hori euskeratzia. Bale? Esan deten bezala, goazen arira. Esango dioguna da, nahi degula informazioa lortu, adibidez, gaixoaren, oheratutako gaixo baten garbiketai buruz. Ezta? Venga. Lehendabizi esango dioguna da, ze maila eta ze ziklotan gabiltza zen, ze espezialitatetan eta ikaslea garela. Hori gauzatxo bat, ezin dana da, inolako datu pertsonalik eman. Ze azkenean ez dakigu guk hemen ematen diogun informazio hori noa dijoan. Beraz, mesedez, eta mesedez, datu pertsonalik ez idatzi. Ez izen, ez abizen, ez nanzen bakirik, ez errerez. Bale? Venga, guazen esan deten bezala, jarriko dugu erdera zergatikan terminologia horrekin bilatutako informazioa baliogarriago izateko. Bale? Venga, guazen, jarriko dugu estoy cursando primero de ciclo medio de no, ciclo no
bai, de formación profesional de TKE, tartaka hemen ja, joan ja terminologia bat, bai? Bueno, esan diogu, ze maila, ze ziklo, ezta? Y estoy cursando, osea, que ya bea badaki ikaslea naizela. I, bueno, zer nahi dut? Beha nahi dut informazioa lortzia, garbiketa horren prozedimentua buruz, ezta? Y quiero información sobre el procedimiento de aseo en cama de un paciente. ¿Vale? Horren ja testu ingurua ja idazten nahi gea. Estoy cursando ikaslean ez dela. Ze maila eta ze espezialitate. Terminologia ere erabilidet, espezifikotasuna. Eta, bueno, laburra da. Laburra da, espezifikoa da eta argia da, ematen diogun pronta. Venga, orduan emango jogu nahi eta ja bidale egingo diogu. Bai? Bueno, bea hasten da, ja informazio pila bat ematen. Bale? Esti jauna idatzi da, guk nahi degula, beak ematen digun informazio hori, iturri edo erreferentzia baliogarri bat izatia. Alegia, gu bestetan ere esaten duguna da, ez? Iturri fidagarriak erabili, testu liburuetako bibliografia erabili, idatzi ikusteko erabili dugun iturri hori, ona edo ontzat edo txartzat ematen dugu. Hemen ere berdina, hemen ere guk esan egin beharko diogu. Ez, guk ez dakigu informazio hau dena nondik atera dun. Bale? Orduan, esango dioguna da, adibidez, bueno, gila esan da, lehendabiziko biztaz honetan itxura hona dauka, ezta? Bale. Baina, esango dioguna da, quiero que la información sea fidedigna, por lo tanto, tiene que ser sacado de revistas, de artículos científicos, científicos o textos educativos, ¿vale? Zaten nahi gana da ja, informazio hori, baina esango dioguna, fiskat, fidagarra izatea. Orduan, beha joango zaiguna da, lehendabizi eman digun informazio hori doitzen, fintzen joango geha. Bai? Orduan, guazen ikustea, ze informazio emategun. Bueno, pues fundamento, objetivos principales, material necesario, oso ondo, hau oso garrantzitsua, ez ditugu esan eta behar jarren digu, oso ondo dago. Procedimiento paso a paso. Vale. Vale. Bueno, lo único, adibidez, nik hemen ikusten detena da, gogoratu gu prozedimentutan egiten duguna dela lehendabiziko pausoak eta bukaerako pausoak behin idazten ditugu eta gero gainutzeko prozedimentutan ez ditugu betire idazten lehendabizikoak eta bukaerakoa baizik eta ja itatu egiten ditugu lehendabiziko ezarrerako pausoak, prozedimentua esplikatzen dugu eta gero bestia, ezta? Horrela nahi baldin badegu baita ere, daukaguna egitea da adibidez hemen, gehi jartzen duen honetan, añadir artxibos horren gure dokumentun bat badaukagu jotzia eta esaten dugu, behitu ni nahi dut egitura hau edukitzia. Orduan, beak ematen digun informazio hori, ingo litzateke guk emandako egitura horretara moldatuko litzateke. Bai? Bueno, guazen ikustea, ea eman ditugun informazio hori ona dan edo fidagarria dan, edo gu nahi duguna dan. Inberdeguna da, beak emandako informazio hori gureratu egin behar dugu.
bai? Venga, ba. Vale, objetivos txukun dago, material necesario, guantes, palangana, esponjas, jabón, toallas. Vale, ba, adibidez, itxura ona dauka. Procedimiento paso a paso. Vale. Bueno, ba, gila esan, eman digun informazioa ona dago, ondo dago. Baina esan detena, inberdeguna da begiratu, pausoz pauso, eta gureratzen jo. Bai? A ber, ikusi nahi zerbait gureratzeko, a ber. Tobillo, seca completamente. Va, adibidez, seca, hemen, piernas, pies. La descubre, seca completamente. Va, adibidez, guk, bai esate de una klasian da, que el secado tiene que ser de una manera concreta, ¿está? Ornako jartzea. Define cómo hay que hacer el secado de la piel. Vale? Beak ez du gaitatzen, eta bueno, ba, honetan aigena da geureratzen informazio. Hau. Vale? Bueno, ba, hau izango litzateke nola erabili beharko genuken adimen artifiziala, ba, informazio hori, ba, lortzeko. Bai? Eta, ba, pronta hori nola egin behar den esplikatu dizuet, baita ere, ba, mugak bezala jarri diogu ba, izatia informazio hau artikulu zientifikoetatik edo testu liburuetatik aterata izatia. Eta esaten nizuen bezala hemen gehitzia dauzkagu ba, gure artxibuak, ez da, eta esatia, bueno, ba, egitura jarraitu. ChatGPT ikusten diotena da muga bat bezala. Gehitzeko artxibo hauek egunian bat edo bi bakarrekan uzten dizkitzu. Orduan batzutan limitatu egiten zaitu lan egiterako momentuan bat ChatGPT erabiltzea. Aldiz, beste erraminta bat da Gemini o Gemini edo zuten bezala, eta hemen berdina, gehi honetan dauzkazu artxiboak igotzeko aukera. Baina, erraminta honek ez dizu mugari jartzen. Orduan, ba, nahi baliogarriago iruditzen zait erabilpena ba, artxiboak eta igo nahi ditutenian. Vale? Eta hemen ere Geminirekin berdina, hemen ere prontina idaziko genuke, lehen esandako ba, ezaugarri berdinekin. Vale? Ba, orduan, informazio bilaketa adimen artifizialerekin, ba, holaxe izango litzateke. Vale? Orduan, guk nola hemen prontinean ja idatzi diogun TKE informazio terminologia erabili deun, adorundakaten hemen, ba, beak ematen diten informazioa ja gure espezialitatera gerturatuko da. Vale? Bueno, espero dut, emandako azalpen hau, baliogarria izatea mendikan aurrera, informazioa adimen artifizialarekin, ba, bilatzeko. Gogoratu ezin da datu pertsonalik eman. Vale? Hori beti gogoan izan. Bueno, hurrengo bat arte, agur.